Koxkorragoak aritu dire ondotik baserritarrez jantzita. Neskek soineko puntukaria daramate, eta mutikoek galtza urdinak eta alkandora xuria. Ondotik helduagoak aritu dira, eta besteak beste matelote dantzatu dute. Zaretoak burugain eta azpiko aldean astindu dituzte. Eta mutilek aulki dantza berezi bat egin dute. Egia da Euskal Herriko folklorea hain urruti mantentzeak lan eta esfortzu handia suposatzen duela. Eta etxean dantza hauek ez dakizketenak haunitz izan da, lotsa puntua ere eragin diguna. Dantza saioa ikustera unitz jende hurbildu da. Ekitaldia frontoian eginda, eta kontutan hartu behar da, eguzkiak gogor astintzen duela.